terapia asko lantzen dituzu bertan, ekintza desberdinak, horietako bat da barreterapia. Bai. Zer da barreterapia? Zeren ez jakintasunetik pentsatu dezakegu hau txistea kontatzei duzte, eta ez da hori, ez da? Ez da hori, ez. Bueno, lehen esan diate, asko barre egiten duzutela hemen, platoan ere bai, orduan hori barreterapia ona da. Orduan, zer da? Izenak esaten du, ez? Barreak emoten duen onurak, bai? Zuek barre egiten duzutenean, ez? Onura izugarria da, zure gorputza aldatzen du, ez? Nolabait, zure gorputza beste modu batean jartzen da. Bai, orduan, barreterapiak egiten duna da, benetako barrea, ez da barre soziala, ez da bakarrik barre txiste bateko barrea, baizik eta benetako barre batekin honelako onurak eduki ditzakegu, hau da, endorfinaren esplosioa da, eta endorfinak eukitzen badu, gure gorputza eukitzen badu, guk askoz ere hobeago sentitzen gara. Noiz ezagutu zenuen zuk edo nola barreterapia? Bai, horren dela, 21 urte, egin du nik berez formaketa bat, eta ikastaro bezala egin duen. Eta 10 urte pasata formaketa bat egin duen. Enrique Aguilarrek Bartzelonan daukan formaketa, Bartzelonan daude aditu asko, ez da? Beraiegaz egin duen formaketa bat, eta hortik aurrera hasi nintzen praktikatzen bai txikiekin, bai helduekin, bai pertsona nagusiegaz. Eta, bueno, izugarrizko onurak ekarri dit niri bebai, barrez egiten baduzu denbora askotan, zure gorputzak hainbat onura ditu, hau da, erlajatzen da, muskularki dauka izugarrizko korrontea, energi korrontea, eta orduan guzti hori zure organontzako askoz ere onuragarriagoa da, bai? Probatu dezakegu? Hemen ariketa txikitxo bat, zeren zaldia ezin izan dugu ekarri, baina barreterapiaren ariketatxo bat agian egin dezakegu? Noski bai, espresa dute? Bai, denboratxo pixkatxo bat daukagu? Bai, kamarak ere bai neba dute ondo legoke, praktikatzea, Gero lantzemango da, gero. Hori, Bale, orduan bilatu bikote bat, bai? Eta etxean ere bai, bai, etxean ere bai. Jarri binaka, bai? Eta erabaki nola? Bai. Binaka? Bai, zuek? Bale, orduan kontatu batetik 3, dakizute kontatzen? Bai, erraza? Batetik 3? Bai. Ez, kamara bat esaten ditez ez. Elkarri begira edo? Bai, orduan egingo dugu 1, 2 eta 3, bai? Hala ba, hasi. 1, 2, 3. Hasi gara barrez, ongi terapia hona. Ega, ba, hasi ba. 1, 2, bai? Eta? Jarraitu. Nola zer? Demora guztian. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, Berriz. 1, 0. Historia da, gero aldatuko genuke bata txaloagatik, bai? Eta orduan egingo genuke 2, 3. Venga ba. Oso zaila da. Bata txaloagatik. Txaloa bat, eta gero eta azkarrago, egez, gero eta motelago, gero eta azkarrago. Venga. 2, 3. 2, 2, 3. Eta 3garrena da, hankagaz, bai? Osa que 1, 2 eta 3. Etxean be bai, hau zer badakizu ondo egiten. Bueno! Venga, ba. Venga. Az, ya fallo, ya. Berriz. Venga. Nahiko ondo, Gehiagin pentsatu gara. Baina gero eta motelako ez azkarrago. Txalo bero bat.